Belaunaldiz belaunaldi jaio ahala zen bizitza, sustraietatik gorantza. Improvisaz eta itxaz, 19. mendetik aziz zen aritza. Jaun Andreok, ongi etorri, hauze bertsolaritza. Hoi Ander, hau zuen bertsolaritza? Zer? Bertsolaritza. Zer? Bertsolaritza? Zer da hori? Iratu atzea. Aikio bertsolaritza. Gaur egun, improvisazio kantoarekin lotzen duguna. Ah, bai, bertsolaritza, badakit. Bertsolariek gai bateri helduta kantatzeko orduan sortze dute bertsoa momentuan. Noski, eta ziotik gato zen bertsoen horreta doinuekin baliatuz improvisatzen dute. Bai, badakit, badakit. Amildegi ertza biziak. Baiz eta lehenagoko aztarnak ere badiren, bertsolaritza 19. mendetik aurrera garatu zen Euskal Herrian. Beraz, oso beranduko dugu bertsolaritzaren historiaren hasiera. Hala ere, horrek ez du esan nahi lehenago ere ez zegoenik. Ez el lurralde guztietan indar berarekin edatu ordea. Gipuzkoako eskualde batzuek eman zituzten bertsolaririk ezagunena. Esaterako Txirrita edo Senpelar. Errespetatu biharko dugu maizu honen itxarbila. Agintari bat etorri zaku leguna eta garbila. Gaur egun bertsolaritza asko zabaldu da. Eta moldatu eginda garai berrietara. Laurterik behin, bertsolaritza txapelketa nagusiak ospatzen da. Azken bi irabazleak Maialen Lujanbio eta Ametsa Zaius izanik. Gainera, lurraldeka eta eskualdeka ere egiten dira txapelketa. Bertso eskola Euskal Herri osoko herri eta hiri askotan jokatzen dira. Eta etorkizuneko bertsolariak hezitzen dituzte. Gaudela bide gurutzean utz ditzagun. Bueno, ya, ba, zer da zuretzak bertsolaritza? Zer da bertsolaritza? Bertsolaritza da zuzera inkreiblea. Bertsotan egitea da, utxetik abiatu eta sortu. Mikro batean atzean jarri eta improvisatu. Hori baino gauza ederra hori. Baukazu errima hori guztokorik? Errima guztokorik? Beste ez ditzen, ez dut uste. Ez, ez dago, errima... Ez, hori sekula ez da pentsatzen, errima bat edo... Amaiera bat edo ez dago. Definitu alko zen nuke bertso garitza hitz baten? Sormena, izango zen, igual erabiliko nuke nitza, baina... Gero, erabiltzen dabe baita be, konpagatzen dabe funambulismo kontuarekin, hau da, zu jartzen zarela, zer da, korra batek gainean edo, eta antzoaz, improvisatzen zoaz, eta silabak kontatzen, eta errimak pentsatzen, eta badukazu lago, zer da, bertigo antzeko bat noiz jauziko, ez jauziko, eta adrenalina igoera bat dago hor, eta ondo ateratzen denean, txalo zaparra da eta... Bai, funambulismo eta sormena. Bai, izan daiteke. Bueno, debago txapelketa gata zaudera. Filas, eta ez da, kristolako bertxo agotadora, ez da? Bai. Zure txanda da, eta ba, ez da dorkizu zer burura. Zer egin gozen duke? Negar, ez. Beti, zo zer... Claro, daukasun bertigo horretatik abiatuta, zuk dakizu txalo beste anibolta, beste jasotako txaloen ondoren zui tokatzen diatzula. Eta segundo bakoitza pixu ondiagoa duka. Eta zuk dakizu jentia zain daukazula. Beraz, zeo zebaz ateratzen zara. Normala ere egiten duguna da, azkena pentsatu behar da, azkenengo kantatuko duzun hori, gorde, eta hasieratik abiatu azken horretara bidean. Baina batzutan azkena pentsatu gabe ateratzea ere tokatzen da, eta zu badakizu hor hostia, ez daukat azkena, eta basoaz aurrerantz,
Bueno, aldana egiten dugu. Aldana. Gustuko duzu beste datoki gaina ere gotea? Ni beti izan dut hori. Klaseak emoterakoan ere, parte hartzen ez dagoen ikasleei, esaten dut zidan da, galtzen ari zari kristo mundu, eta da, klasetan parte hartzearen, eta horrek engantzatzen dugu. Zer, behin hitz egiten duzu, apurat beldurtuta, ondo ateratzen bada, gero barriro, eta horrek engantzatzen dugu, eta eszenarioak ere, ondo ateratzen bada, gara, baina normalean ara basoaz da, badakizuna gara betxetan, txarroa gauza posoa da. Estrenari igor duko momentuak igual badira, buru bat, ups, nora noa, baina maieran, bai. Nor lagunduta animatu zituen, buru bat, bertxo munduan sartxe eta bertxo da egiten. Nire oso arraro da. Nire garaien ja, baego, esan, berso eskolak, ze, oindela urte batzuk, edo bersolari jaiotzen zinen, edo zinen bersolari. Baina hori konprobatu da, demostratu da, edo nor izan aldala bersolaria. Hau da, zu berso eskola batera bersoan dut azten, basan ariketak egiten idatzi, ez herrimak pentsatzen azta gizara, azkenean, txarrago edo beto egingo duzu bertxokan. Nik, gurasoek edo esango bat eustien soaz berso eskola batera, nintzen joango, seguro. Baina, de repente, ezagutu nuen programa, nintu erraroa da nirea. Itzetik hortzera programa bat egon dutzen nirea. Domeka horreindik ere badago, domeka eguerdi oste horretan, Baskalduta gero han etzan sofan dikusten egon, da jaten egon, ahiko da, ostia. Haur, improvisatzen beretan nahi dira. Eta, igual arraba, esan, baina ni horrez engantzatu nintzen, flipatzen hasi nintzen, da hasi nintzen neu, kantatzen. Etxean, dutxan, gerora, kotxean, kalean, improvisazioa horrak engantzatu ninduen, da hori ikusten egon. Andoni gaina bat, edo... Baina, neolako bat improvisatzen, utxetik abiatu eta ia poesia egiten, esaten nago, uau, hori behin eban nik, niretzat. Zun herrian badago, badu dira lan, bertxolariak edo bertxolariak? Gara jartan, usta agurtu dut, irakasle bat. Gara jaten, gogoratzen, Basilio Pujana, baina horre, horrek jau gingo esan horrein egun urte edo, eta hori entzutea neukan. Familia bertsozaleak bebai, baina nien ninduen horrak engantzatuen, nien eure kontu bat izan zen. Gure amak orain digero esaten dugu, ez dakitzelan kristo engantzatu zen bertsozara. Baina, bai, hombre, kantu zaletasuna, bertso zaletasuna familia badaukat. Eta herrien, bertsozalarik, ez da inguruan bezazkoa, baina. Bueno, baina, onarte, ja. Espero du plazaren baten zu bertxolari guztia. Egon nire nabila askorik. Aparte itxita duen agur bat, baina gozatzen jarraituko duen zorek. Gure betiko ohitura ederra. Zaharrenak gazteenari zaindu beharreko usarioa. Gure kulturaren oinarri. Pozez kantatzen diogu, maite dugun herriari. Agur eta ore bihotzez. Euskal herria guztiari.